Hay quien dice que la memoria es selectiva, que olvidamos lo malo para recordar solo lo bueno. Hay quien dice que la memoria solo es una interpretación más de unos hechos. No es tan sencillo. No al menos cuando lo que ocurrió es una parte tan importante de la historia. Y no te hablo solo de la mía, sino de la tuya, de la nuestra. Me acuerdo de casi todo. No tengo que esforzarme mucho. Quizás porque nunca he querido olvidar. No sería justo. Si olvidara, todo cambiaría. Si olvidara, morirían del todo. Y si olvidara, yo mismo desaparecería. Por eso, por ellos, por mí y por ti, quiero recordar. Porque el enemigo de la memoria no es el tiempo, sino el silencio. Me llamo Francisco Pérez Lusarreta. Tengo 93 años y soy el último superviviente del batallón Guernica. Totalitarismoaren eta basakeriaren kontrako ikur unibertsala, Gernika. Horixe izan zen Bigarren Mundu Gerran borrokatu zen euskal batailoi bakarraren izena. Mugarik gabeko batailoia, batailoi arimaduna, Gernika, sarraskitutako lehenengo herria, faxismoaren laborategia, errautsetatik berpiztu zen batailoi bihurtuta eta amets handi bat zeukan, askatasuna. 70 urte geroago, Akitaniako eta Euskadiko agintari nagusiak gudu zelai berean elkartuko dira. Ohore egiteko unea da. Harrotasun osoz oroitzen eta omentzen ditugu duela 70 urte hemen askatasunaren alde borrokatu zuten gudariak. Gazte denpora guzti dana izan zala, gerri, kartzeli eta hola burrukit, penak. Oin arte guk eduki dugun galtzailean historia, ez da? Eta honek gauza guztiak, nolabait ezkutuan izan dira. Eta bueno, gaur behintzat sentitu dut pixkat irabazle bezala. Jóvenes vascos de diferentes ideologías, abertzales, socialistas, anarquistas, republicanos, comunistas. Defendieron sus ideales contra Hitler, contra Mussolini, contra Franco. Nere aita be borroka egin du hemen, be pakearentzat, askatasunarentzat. Bendais udalerrian galdu zituen kide gehien Carnot brigadak. Gaur egun, bertan hildako 127 gudarien oroimenerako leku bilakatu da. Lucharon y murieron codo con codo con franceses, somalíes, magrebíes, españoles, catalanes. Sin hablar la misma idioma que el francés, sin comer la misma comida que el francés, sin tener la misma religión, pero son hermanos de arma. Artilleria gure aurretik zijoan 5 kilometrora, denda guztiak tirokatu eta erretzen zituzten. Retoko kanposantuara etorri gara, senideak eta gudariak omentzera. Guk daukagu askatasuna euregatik eta Euskadin ez dakigu zer izan da gure historia. Lehenengo, imaginatzen zenituen, orain badakizu no egon zen aitzitze. Desberdin itzuliko gara etxera, gauza berriak ikasi ditugulako eta emozioarekin ere bai. Yo he luchado con toda mi alma y me he jugado la piel a cara y cruz por una razón bien sencilla toda la familia perseguida. El padre y el hermano mayor en la cárcel. A mí me guiaba esa idea hasta el fin del mundo, con tal de conseguir que un pueblo oprimido logre ser libre. A lo que sea, siempre. Euskadik ere, Europako beste herri askok bezala, faxisten zapalketa pairatu zuen urte luzez. Gure kasuan, Francok oinperatuta. El gobierno vasco se considera un damnificado del fascismo, ¿no? De hecho, tenemos ya la referencia del bombardeo de Guernica. Los alemanes vinieron a ensayar aquí a Guernica, Durango, todo eso, a ensayar el material. Yo soy una niña de la guerra y no es la misma cosa, porque has vivido, has visto cosas que un niño no tendría que ver, pero lo has visto. Y eso te deja aquí una traza que nunca se podrá borrar. Niña de la guerra. Nahiz eta Euskal Herriak beti batasun sentimendua izan zuen, zapalketa erabat jasanezina zenez, askok askatasunerantz irtenbide propioa bilatu behar izan zuten. Zigorrak, kartzelak, dekomisoak ere bai. Orduan gaztea be ba itsasora joateko, txalopa kanpoan zegozen, orduan ez zegoten aukerarik noa joateko. Batailoi Gernikan apuntatzeko egoera oso desberdinak izan ziren. Bat, deitu daigun Gerra Zibileko veteranoak alde egin da, eta nik uste zuen, erabateko bizitzako irtenbide bat. Batailoi Gernika sortzeko baino lehena apaiz batek ondarrutarrak Urrestik izan zion. Nahi bazu hemen ondo egon, apuntatu batailoi Gernikan, da horrela apuntatzen horren lehenengoko. Atxan, txalupa txiki bat lapurtu, da erramutan alde egin zuen Ondarrutik, Donibanera arte. Ba, 36, 31, ba, mila. 12, 14 ordu arraunean. Hamabostetik tartean Antonio Arrizabalaga Eguiguren. De Ondarroa, eran cuatro amigos íntimos de Ondarroa. Los cuatro han cogido un botelico, una barqueta y a ramas han venido hasta Hendaia. 17 años. Según parece la madre ha llorado, eh? Azken batean herri bat da. Gudariek dira herri baten zati bat, eta gudarien besteko garrantzia dute, bere familiek, alargunak eta bere oinordekoak, ez? Beraz, badago hor herri nortasun bat, atzean arrazoi nagusi bezala. Herri hura ordezkatzen zuen Eusko Jaurlaritzak patu bera izan zuen. Ez zegoen ihes egiterik, Frantziako erbestean gerra beraren dimentsio handiago batek harrapatu zuen. Bigarren Mundu Gerrak. Indarrian dira, hasi Sobiet Batasunean komunismoa eta Italian eta Alemanian, faxismoak indarra hartzen dute, eta bestetik horren aurrean diran, demokrazi parlamentarioak edo. Lo primero que hace el gobierno vasco en el exilio es ofrecer la participación vasca para formar una, ellos llaman una brigada, tropas militares vascas pa luchar contra los alemanes. Sortuko ditu babesetxeak, sortuko dau, ospitale bat, sortuko ditu eskolak, sortuko dau egitura bat, erbestera atara diran, euskaldun horrei laguntzeko. Agirrek, letra bat igorri zuen, erranez, eskualdunak prest zirela, askatasunaren alde, borrokatzea, faxismoa bera botatzeko. Eta erantzuna izan zen, ez dugu behar, gudaririk, baina bai arma egileak. 3000 eskualdun, sartu zirela hola, erresistentzian armamento egile bezala. Eusko Jaurlaritzak egingo duena da, lurralderik ez izan arren mantenduko dau herri bat, erbestera atara dan herri bat. Lurrik gabeko lehendakari jazarri hark ihes egin behar izan zuen. Berlinen ezkutatuta aliatuei laguntzearen alde lan egiten jarraitu zuen. Irujo, Londresen Euskal Kontseilu Nazionalaren buru zela, De Gaulle jeneralarekin akordio batera iristen saiatu zen. Hura zen Londresen, eta arek iten zuen. Bitarteko lana Churchillekin. Eta orduan adostu zuten eskualdunek egiten ahal zutela, nola eskualdunak trebeak ziren itsasoan, itsasoko gudaroste txiki bat aliaduaren alde. Y con De Gaulle se firma un pacto y se llega a reclutar un batallón dentro de la Marina francesa, que es el tercer batallón de fusileros marinos. Esto también fracasa porque los británicos ponen el veto, porque los británicos lo que llevan con Franco es una política de apaciguamiento, ¿no? Churchill itun horren aurka zegoen, De Gaullek ez zaukalako Frantzia Askearen eta Britainia Handiaren eta aliatuen artean sinatutako hitzarmenen arabera, Frantziakoa ez zen armada bat eratzeko eskubiderik. Hitzarmen horren ondorioz sortu zen itsas fusilarien batailoia desegitera behartu zuten. Espainia frankista sostengatzen edo gutxienez zaintzen zuen. Agirre dago Ameriketan. Da, dihardu Ameriketatik Europara etortzeko planak egiten. Bizpalau ziren ezagutzen zutenak nun zen bera, ze jadanik eskapatu zen, ze alemanek xekatzen zuten hiltzeko. Badaki momentu kritiko bat dena, eta badaki bere lekua Ameriketan barik Europan egotia dela. Cuando ya se libera Francia, que es en el verano del 44, Leizaola retoma el planteamiento y se ofrece al ejército francés para formar una unidad militar vasca que luche contra los nazis. Agirre berak esaten zuen gerra, Bigarren Mundu Gerra, gerra ideologiko bat zela, ez zela horren beste lurralde batzuk lortzeko edo aberastasun batzuk lortzeko, ez badabe, gerra horretan borrokatzen zianak ideak ziala, batetik demokrazia da bestetik totalitarioen ikuspegia. El de aquí culpable, pero el de allí responsable. Entonces contra aquel responsable tenía que ir. Claro. Yo solo tenía 14 años cuando la tiranía truncó el rumbo de nuestras vidas. Fui testigo del sufrimiento de nuestra familia, de nuestra gente. Ahora me toca a mí. Me toca recuperar lo que nos arrebataron. Nuestra libertad. Frantzia partzialki askatuta zegoela, arma ugariz hornitutako nazi multzo batzuk Atlantikoko gotorlekuetan babestu ziren. Hitlerrek ez zuen amore eman, azken gudua egiteke zegoen. Es un tema político por dos partes, por la parte francesa y por la parte vasca. Hay guarniciones además bastante potentes que hay de miles de hombres, ¿no? De soldados. Entonces De Gaulle quiere que haya una participación francesa en expulsar a los últimos reductos alemanes para afianzar su poder frente a los aliados. Gernika batailoia sortuko da, ikusten dutelako Bigarren Mundu Gerra amaitzen dagola, da Bigarren Mundu Gerra amaitu eta batera, Francoren diktadurari tokako jakolako, Hitlerrena eta Mussoliniren antzera, historiara pasatzea. Helburua da Euskadiren askatasuna. Kepa Ordoki es el comandante de nuestro batallón Guernica. Nuestra unidad pertenece al octavo Regimiento Mixto Marroquíes Extranjeros del comandante francés de origen polaco, Chozco. No lo puedo negar, los nervios se apoderan de mí. Un cúmulo de sensaciones, inquietud, tensión, pero también convicción, orgullo. Estoy impaciente por conocer exactamente cuál será nuestro cometido. De la brigade Carnot. Carnot brigadak oso gaizki armatutako 12.000 gizon zituen. Alemaniarrek aldiz, arma ugari zituzten, izugarri pila eta bunkerretan sartuta zeuden. Gudari horiek borrokatu ziren Frantzian, egia da. Frantziaren askapenarentzat borrokatu zirela, Frantziako armadaren baitan borrokatu zirela, baina haien gogoa Euskal Herrian zuten, eta gudari horiek Euskal Herriarentzat borrokatu ziren. Niretzat oso aipagarria da, izan zuten esku zabaltasun hori izanez, ni ez nago nire lurra defendatzen, ni frantsesen lurra defendatzen ari naiz, itxaropen baten truke, besterik ez. Ordoki era el comandante, al ser de Irún, pues una relación como de padres e hijos, o de hermanos, o de un estilo eso, muy humano, muy desprendido, muy... Todo lo que le venía a él, como obsequios o regalos, todo nos daba a nosotros, todo. Hasta un amigo mío le dio las botas, le digo, no, no, ya me darán otras. Era un tipo de esos, extraordinario. Agirre lehendakariarekiko oso leiala. Harreman zuzena zeukan, miretsi egiten zuen, beraz, pentsatzen dut neurri batean Gernika batailoiaren batasuna sinbolizatzen zuen sinbiosi bat zegoela. Lo definen como una persona baja de altura, pero muy grande como persona. De izquierda, antimilitarista, y sin embargo, pues avatares de la vida, le tocó ser oficial tanto en la Guerra Civil como la Segunda Guerra Mundial. Todos los veteranos me lo definieron como un hombre que cumplía muy bien su función y que sabía cuándo era el momento de ser camarada con los soldados y que también cuando tocaba el ser oficial y mandar, pues sabía mandar. ¡Gudaris! Han llegado órdenes de fortalecer las fuerzas del frente del Médoc. Burdeos ha sido liberado hace bastante tiempo. Ningún alemán tiene que quedar en tierra girondina. Así que ya sabéis lo que nos espera. No sabemos cuánto puede durar Gudaris. Cuento con vuestro coraje. Era el ejemplar que te da lecciones y que las ejecuta él, claro. No que te dé solo lecciones, que él es el primero en aplicarlas. Kepa Ordoki betiko etxekoa izan da, betiko laguna, bera eta nere besotan hil zen. Azken orenetan ere, azken solasa berarekin hil aintzinean, bere gogoan zituen Puente Greven hil ziren gudariak. Banaka-banaka, historia epiko horretako protagonistak desagertzen joan ziren. Gernika aztertu zutenek Francisco Pérez bizirik geratzen zen azken kidetzat jotzen zuten, baina Pointe Graveko urteurrenaren oihartzunak Euskadiko azken txokoetaraino iritsiko dira. Mientras os relato esta historia, he recibido una llamada inesperada. Mi compañero, amigo, hermano de batallón, José Ramón Aramberria, está vivo. No estoy solo. No lo dudo ni un momento. Necesito verle, tocarle, recordar. Sí, estoy nervioso, quizás ansioso, pero feliz, muy feliz. Horrenbeste urtean, alkarrekin ibili eta gero ikusi gau horrenbeste urtean, ba, nik sentitzen poz handi bat. Incondicionales para llegar a hacer el mayor sacrificio que se pueda hacer. Anaiak ez gara, baina Sentitzen anaia bezala. Bai. Norberan ideiakuk eta norberan lagunak, ez kontraxuak ez, aldekoak. Nos aproximamos a Montalivet para luchar por la denominada Cota 40. Avanzamos lentamente por este interminable paisaje francés. Al fondo se encuentra la Pont de Grave. Ahí todavía siguen atrincherados 4.000 soldados nazis, armados hasta los dientes. Eta berehala ekin zioten lanari 41. urtearen hasieran. Hemen, 350 bunker eraikitzeko 7 kilometroko aldea zuen hiruki alde berdin baten eremuan. Bokau bat, baina ezin izteko moko, subterraneoak eta bokau bat. Alemanak han ondo guatzen. Bomba bilurrek ez zeuken. Vamos a ver, en Puente de Grave estaban bien guardados aquellos alemanes. Yo encontré dos. En el bocao grande encontré Alguno que salió. Dos que estaban alguno que muertos. salió, si no, no. 350 eraiki zituzten 1941 eta 43 artean nazionalitate guztietako langileek osaturiko nahitaezko lanen zerbitzuari esker. Atlantikoko hormak 400.000 gizon mobilizatu zituen 5.000 kilometroko eremu batean. 10 milioi metro kubo hormigoi, 1.200.000 tona txatarra. Tenías, así tenías todo lleno de minas. Claro, además, para eso estábamos protegidos por la aviación, oye. Hitler Führerrak 15.000 eraikuntza egiteko agindu zuen Norvegiako iparraldetik hasita Euskal Herriraino, eta eraikuntza horiek 1.000 urte iraun behar zuten. Tras un mes de instrucción en varias localidades del sur de Francia, por fin improvisamos nuestro campamento. Ya estamos cerca. Lo presiento. Gernika izen hartuz Euskaldunak nazien kontrako borrokan lehenetarikoak izan zirela. Azken finean beste aliatuak baino lehen borrokatu ziren nazien kontra. Jose Antonio Agirre hor da motorra, bihotza, arima. Batailoi bat sortzen delarik nazien kontrako azken guduetan parte hartzeko, Gernika izena ematen diote berriz. Nazismoaren gaiztakeri bezala, astakeriaren herri martir bat. Gernika erraitea, gudarientzako da dena erraitea. Gernika gaindituko dugu. Tenemos que inutilizar el máximo de posiciones posibles. Están bien armados. Gudaris, estamos muy lejos de nuestra tierra, combatiendo por Euskadi, en contra del fascismo. Vengad a los muertos de Euskadi. Estos alemanes son los mismos que bombardearon Guernica y Durango. Gora Euskadi askatua! Gora! Momentu horretan esan zuenak Euskaldunak zeren aurka egin behar zuten, hori izan zen azken batean Agirre lehendakariak, Jose Antonio Agirre lehendakariak, lehenengo lehendakariak defendatu egin zuena, ez? Euskaldunak zerbaitetan parte hartu egin beharko bagenu ere beti demokraziaren alde parte hartu behar genuela. Bai Gernika batailoiak, bai komunistek kontrolatutako Espainiako Batasun Nazionaleko makiek helburu komun bat zeukaten. Faxismoa boteretik kentzea. Desadostasuna moduan zetzan. Unek Espainia frankista berehala inbaditu nahi zuen. Garai hartako Eusko Jaurlaritza ondo informatuta zegoen. Jabetuta zegoen ekintza hori gauzatuz gero, erabateko porrota izango zela. Francok Pirinioetan armada handi bat bildu bazuen, inbasio handi horri aurre egiteko izan baitzen, eta beraz, operazio suizida bat izango zatekeen. ¿Qué ocurre? Bueno, que Ordoki tiene contactos con el gobierno vasco, tiene contactos con Leizaola, le dicen a Ordoki, procura agrupar a los vascos y en un momento dado Que se vayan todos y dejar a los comunistas allí. Eusko Jaurlaritzak jokatzen du pixka bat ere bai De Gaullen antikomunismoarekin, erranez Euskaldunak bereizten baldin baditugu gerrillatik, alde batetik behar bada gerrilla hori pixka bat ahulduko dugu, eta bestaldetik komunisten gidaritzapetik aterako ditugu Euskaldunak, eta Frantziako armadaren zerbitzura ezarri. Beraz, Frantziak hori onartuko du. Apareció un camión por delante del cuartel, que él estaba allí. Apareció un camión con 5 o 6 personas encima y se paró. ¿Quiénes sois? ¿De dónde venís? Pues somos vascos, vamos a luchar en el frente contra los alemanes y tal. Y mi padre, que tenía un carácter muy impulsivo toda su vida, dijo, me voy con vosotros. Se montó en el camión y ahí empezó la aventura de Gudari de mi padre. Bakarrik 7 erran zuten, ez guk nahiago dugu Union Espainolekin joan. Erran nahi dut, ez zela bortxaz egina, hor bakotxa libro zen. Salió un domingo de casa y no apareció, sin más. Pues Antxon no viene, Antxon no viene. Pues claro, mi aita se preocupó. Fue a la policía, no estaba detenido. Fue al hospital, no estaba en el hospital. El domingo que desapareció, que era un domingo, estuvo bailando, pero no volvió a casa. A mí lo que más siempre me ha llamado la atención es que estas cosas le pasaron con 17 años. Hemen ez zegoelako halakoik, ez, parero txarratan, hemen Ondarrometame garai hartan, hemen ez zegoen bizi tranquil. Hor guardia zibilak eta euskera bitzate, que usted estáis hablando en vasco, eta, jota, hainketan da, jota, txikitu ez ere. Guardia zibila. Eta morroten, azken horretzen je. Eta gero pentsatu genuen, jutea, horraxe, gerra. Batelia, txalupa txikia, hemendik hartuta, txalupa, danok ez du ez je. Hondarra bixan, txa, farola. Ja, guardacosta. Ostia. Danok txulo ginen da, txalupa txiki danok elkarren gainean. Kalamar bat ez zela. Bildurra hola, harrapakatxu, harrapakatxu. Allí no se veía color, ni distinguir a uno y a otro. Ahí eran socialistas, comunistas y de todo, siendo vasco. Claro, como tiene que ser, que cada uno por su lado. Joder, pues todos a una. Claro, normal. Aita siempre me decía, nosotros obedecíamos al Lehendakari que queríamos llevar el honor vasco y defiende el honor de nuestro batallón. Teníamos un concepto de la sociedad distinta a como es ahora. Ahora cada uno tira por su lado. Entonces no, entonces era un conjunto de gente. Demokrazia balore nagusitzat izan da denok batera, horren aurrean ez dagoela ezberdintasunik, ez? Gizatasunarekin lotura hertsia duten baloreak. Berdintasunarena, adiskidetasunarena, askatasunarena, horiek dira pertsona bezala eta herri bezala landu behar ditugun baloreak. Hablando de política, denak ondo arratatzen jango. No se diferenciaba nada. No. No olvides que pertenecíamos a todos los partidos políticos, que éramos la ikurriña, era para nosotros Aurrera, éramos soldados hermanos de combate vasco. El que venía en aquel momento para que les prestaríamos ayuda, pues se les daba la ayuda con los brazos abiertos a todo el mundo. Sí, sí. De comer y de todo, joder. No, buenos pucheros comíamos, ¿eh? Y después de terminar también. Estábamos saliendo de la posición que teníamos nosotros, una posición que te impresionaba mucho de noche porque era un pinar. Oihanetan egon ginen gudan. Metrailetak eta parapetu jantzi jarrita. Partidute bat zen, bata bat toki batin, beste tokitan da, oihanetan, da alemanak hara sartute, hurbiltzen hasi zen gureana. Baina gu ondo preparatu zen, metrailetak. Arrisku handixa, eta partikulazki gabaz da, kalmatzen baina, beste batzu rafara batzuk etortzen ziren redioaz. Y los pinos puñeteros siempre están cayendo cosas. Y siempre estás con las orejas tiesas. Da igual que sea de día o de noche. No hay margen de error. Siempre en guardia. Siempre con los cinco sentidos alerta. Esto es la guerra. Joder, murieron, claro que murieron. Tenían la piel 2 centímetros despegada del cuerpo. Un tal Iglesias y un tal Mujica. Anton, maite nuen nik aurra, eta horrek biok segizan hil ziran. Después, al tiempo, apareció una persona en mi casa y nos trajo unas fotos y nos comentó de que Antxon con su hermano que habían pisado un terreno minado y que habían muerto los dos. Mucha pena. Y después murieron otros dos, un tal Jausoro. Jausoro, no vayas, no vayas, que vas a morir. Hildakoetariko bat Alonsotegikoa da, nire herrikoa, Jausoro abizenduna. Horma hartan, izen guztiak irakurrita, sentimentuak biziarazi egiten dizkizu, ez? Eta izan zen, hau ezin dugu ahaztu. Ezin dugu ahaztu. Y era tan valiente mi hermano que era valiente. Que aquel decía siempre, me cago en Dios, las pistolas cantarán. Los demás igual no decíamos tanto, pero teníamos ganas de acabar con todo. Da batek begia galdu. Ondarrutara galtzuan Antonio Arrizabalaga. Horrek begia eta hori eraman Biarritzea. Cogido el ojo. Una aquí, tres a las espaldas y otra gorda, lo de la columna vertebral ha tenido toda la vida porque no podían operar para quitar los hierros que hay. Ha estado bastante herido, pero ha habido más herido que él, ¿eh? A la orden del asalto, mi padre no se relegó, vamos, no perdió ni un minuto y salió de la trinchera, ¿no? Junto con otros dos. Había un servicio de recuperación de heridos también dentro de Guernica, donde estaban normalmente los más fuertes y se lograron sacar con gran rapidez a todos los heridos, algunos de ellos, por cierto, en condiciones pésimas. Habían avanzado y en la retirada le dieron en el brazo. Yo creo que ahí En ese momento, en ese rato, lo que hace es madurar a marchas forzadas, no sé, lo que otros podemos tardar muchos años, ¿no? Gudari horietako parte batek gerra zibilean parte hartu zuen, beraz. Heriotza ezagutzea edo lagunak hiltzen ikustea ez zen gauza berri bat haientzat. Aldiz batailoian baziren beste gazte batzuk gerla sekula ezagutu ez zutenak, eta haientzat behar bai impresio handiagoa izan zen lehen egunean gudari horiek galtzea. Ese tipo de bajas se consideran prohibitivas en cualquier guerra, tener un 10% de bajas el mismo día, ¿no? Agirreren ustez, bost gudari haiek bizia eman zuten Euskal Herriaren alde, momentu aretan Euskal Herriaren borroka, Medoken, libratzen zihardutelako. Agirreren ustez, haiek dihardute momentu aretan tokatzen zitzaien lekuan. La côte, 40. kota. Hori ere gune estrategiko bat zen, alemanek basoari su eman baitzioten. Gune batzuk erabat urpean zeuden, eta FFIk neke handiak pasa zituen aurrera egiteko. Momentu batean Gernika batailoiak ez da gehiago aintzinatzen ahal, inguruko batailoiak ere blokatuak daudelako. Erretiratu behar dira, baina alemanen suaren aintzinean eta adibidez Libertad batailoieko gudari batzu etortzen dira, eta haiek dituzte babesten Gernikako gudariak gibelka joaiten direlarik. Beraz, elkartasuna bazen, ez ziren joanen bestenaz, eta haietako bat larriki zauritua izan zen gainera, momentu horretan. El batallón Guernica era muy militar. El batallón Libertad era libertario. Batailaren erdian dira eta batez ere dena minaz josia da, sutan da, pinudiak sutan dira alemanen bonbardaketengatik, minak lehertu direlako eta ez dituzte bi gorpuak berreskuratzen ahal. Beraz ez dute dolu hori lehen egunean hasten bederen, Haiek segitzen dute borrokan, segitzen dute aintzinatzen hurrengo egunetan eta itzuliko dira. Arazoa izanen da, bero hainitz egin zuela egun horietan eta gorpu horiek ez dituztela garraiatzen ahal momentuan, beraz behartuak izanen dira hil ziren tokian ehortzen dituzte gudugunean, hil diren tokian. Agirre eta Irala New Yorketik Parisera itzuliko dira, batailoiaren operazio militarrak gertutik jarraitzeko eta Eusko Jaurlaritzaren jarduera ildoak indartzeko. Agirre etorriko da Europara, Europan dauden, gainerako jaurlaritzako kideak eta elkartu, batu, aurretik egin ja dituzten planak zeintzuk diran esan. Aguirre viene apoyado por la OSS, que es la Organización de Servicio Secreto Norteamericano. Hartu-emon estua eta hurbilekoa seguru, ze Agirre zan, alde horretatik nahiko hurbila zan. Karisma handiko borrokalari bat zan, nahiz eta Gernika batailoiko asko, jeltzaleak izanez edo abertzaleak izanez, hor sartu zian asko eta asko neurri baten behintzat Agirre zalia zialako. La cota 40 es nuestra. Pero el precio ha sido alto, muy alto. Exhaustos, avanzamos por las dunas y encontramos muchos cadáveres. Es un infierno. Nos dirigimos a Soulac, determinados, pero tristes por las muertes del día anterior. De ahí ya partimos hacia el frente, hacia donde estaban los alemanes, ya cerca de la punta de Puente de Grau. Algo por carretera, no mucho, pero más que nada por la arena, a la orilla del mar. Pues ahí íbamos. Y fíjate, nos podían haber asado a tiros. El segundo día se recurre a un bombardeo de saturación muy fuerte por parte de la Fuerza Aérea norteamericana y la Fuerza Aérea francesa, y ya los avances fueron mucho más fáciles porque las bombas habían logrado hasta mover los búnkeres o si no enterrarlos en la arena. Sartu nintzen marinean, ni sartu orduko bazen gerla eta gertatia hor. Itsas bazter hontan, les blocos, hori egiten baitzuzten eta alemanek arteatzuzten hori denak. Bezperan gu, lehenbizikoak ginen gu. Gero avionak etorri ziren eta zeretik, Anglaterratik. Eta pinuen gainetik ihortzi zuten eta de bomb, o napalm. Eta gero, bam, dena bazter guztiak su emaiten zuten. Bazter guztiak eta garbitu hartio, eskualdun anitz. Orduan fite joaiten zen jendia. Berotiak ziren. Norbait behar du egin zerbait. Bestena ze gauzak ez dira berak egiten. Ogia jan nahi dienak behar du lehenik eta hazia erein. Ensordecedor. El ruido de los aviones se mezcla con las explosiones que no cesan. Marcamos posiciones para que no nos confundan. Este debe ser el sonido del infierno. Hurrengo egunetan haien misioa izanen da igotzea hondartzetatik Zulak hiria arte, eta aintzinatzen diren heinean hartu behar dituzte alemanek babestutako bunkerrak. Batzu deia errenditzen dira, baina beste batzuk defendituko dute haien burua, eta poliki-poliki nola hondartzetatik igo behar diren Zulak arte. Reponemos fuerzas y continuamos nuestra trayectoria hacia el norte. Tras un violento contraataque, conseguimos tomar las primeras fortificaciones y nos hacemos con 70 prisioneros. Oain, disiplinaik handienak nitzako, alemanatakar. Da umet, gaztetate hor izaten, ez 25 urte, 30 urte, 36 urte eta ez. 17, 18 urte, bizarrik ez zegoen nuen eta. Han metralleta handixak egin. Cualquier día, estos alemanes, va a haber un par de tíos medio locos que se la van a jugar y nos van a matar a la mitad. Batekin simpatisa hartu nuan, fortzatuta ez ezan etorri zela eta fotografixan da eramaten zuen beti. Espainolez bizkatzen zuen da, bere andria eta umi zila. Ez esplikatzen zuen bai, alemanak. Ahora besti nadi nola, baina bestia, rau, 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 da, are, bildurtzen zuen alemanak. Gudari batailoi txiki hark miresmen eta errespetu handia eragiten zuen bere inguruan. Carnot brigadako komandante Jean Txoskorengan kasu. Supongo que en tanto polaco, es decir, un hombre también sin patria en aquella época, y también como católico, se sentía muy identificado con la causa vasca, ¿no? Y intentó dar todo tipo de facilidades a los gudaris. Dirudienez, gerra zibila denboran ibilia izan zen ikuskari gisa, eta omen Gernikako bombardaketa eta Durangoko bombardaketen lekukoa izan zela. Beti erakutsi izan zuen errespetua euskaldunen borrokarekiko. Y cuando, bueno, tenía un poquito soplete y le gustaba bien el whisky, cuando tenía algo decía, Gora Euskadi, gritaba, Gora Euskadi askatuta. Bere gerrako gurutzea Agirre lehendakariari eman nahi zion. Lehendakari deitu zion, Zure lurra zuekin batera askatzera joaten garenean itzuliko didazu, Gernikan elkartzen garenean. Leska sendagile frantziarra ere liluratuta zegoen gudari haien ausardiarekin. El doctor Lesca siempre ha sido, y él decía, yo soy el médico del batallón Guernica. Cuando iba al médico, iba al capellán, iba, como dice, cada uno su trabajo, juntos trabajamos los dos. Y una vez le dije yo, ¿pero usted qué hacía de médico? Y me dice, sí, y de guardaespaldas del cura. Entre tanta guerra y destrucción, todos necesitamos buscar la paz. Reconfortar nuestras almas y encontrar la manera de seguir el camino que nos dicta el corazón. El camino hacia la libertad. Es el día de ataque, cuando dieron aviso para subir arriba, don Iñaki Aspiazu vino y dijo uno por uno, si quiere confesar a alguien, yo confesé. ¿Para qué voy a decir que no? Era cura, pero andaba con los gudaris, Y yo le empujaba, y machote, decía, y yo le empujaba del culo y era al cura, para que iría un poco más rápido. Agirre lehendakariaren esperantza beren herriaren askatasunerantz aurrera jarraitzen zuten batailoiko gudarietan islatzen zen. Beti segitzea askatasunaren alde borrokatzen, faxismoa bera eramateko eta bere gobernua, Aberriaren izenean, bizirik eta xutik atxikitzeko. Mi padre admiraba mucho al antiguo lehendakari Aguirre. Pero lo importante era que estaban juntos luchando contra los nazis. No era, no sé, un lehendakari de un partido político. No, no, es que entonces yo creo que, por lo que a mí me transmitía mi aita, no había ninguna condición política, era el lehendakari. Por fin llegamos a las afueras de Sulak junto a las demás unidades. Logramos superar el famoso foso antitanque que fue previamente bombardeado. 20.000 tona bonba 48 orduan. Bonbardaketa bizia izan zen. Blindatuek azkenean tankeen kontrako lubaki hori zeharkatu zuten, aliatuen bonbardaketa biziei esker bonbekin oso ingurune zehatz bat birrindu baitzuten. Txarra zana etortzen zen, arek, zahatia burruntara bombardeoak atzen zian. Ordoki nos dice que mientras nosotros avanzamos por la costa, otros dos frentes avanzan por el centro y el este. Hori dana kosta guzti pasatu genuen, puente gabe arte dena. Ordokik erraiten du, jaso zuela orden bat, eta orden horrek erraiten zuela atakatu behar zutela, erasotu behar zutela fortifikazio hori, eta batailoiak 70%ko galtzea izan arte, gizonen 70% galdu arte, segitu behar zuela. Schillingerrek nahiko azkar eman zuenez amore, bere efektiboaren erdia salbatu zuen. Bere burua salbatu eta isilgordeka eman zuen amore, goi agintariek fusilatu ez zezaten. Gernikaren eta aliatuen aurrerapen indartsuaren aurrean, Alemaniako indarrek atzera egingo dute eta gero eta soldadu aleman gehiagok amore eman behar izango dute. Como íbamos ondeando la bandera nuestra, pensaban que éramos ingleses. Por eso era. Todo antes de entregarse a los franceses. Todo antes de eso. Temen por su vida y temen con razón. Es decir, tanto en Francia como en Checoslovaquia, como en Polonia, como en la URSS, los alemanes habían suscitado unos odios enormes y cuando ellos iban a pasar de dominadores a dominados, pues podía haber una represalia y podían acabar muertos. Entregarse a un francés, es lo último. Claro, claro. Prefería cualquier cosa. Sí, sí, pero ellos también, los alemanes ya sabían Le hicieron muy mal a los franceses, ¿eh? Cao que hicieron, joder, oye, crímenes terribles. Bai, deja, ils avaient. Ordurako Hitler gorroto zuten, beren herrialdea porrotera eta beraiek hondamendira eraman zituelako. Et aussi au désastre, quoi. Zaila izan zen mundu guztiarentzat. Los alemanes, desde el desembarco en Normandía, se habían mantenido en algunas posiciones costeras de Francia y lo cierto es que se habían podido mantener gracias a que había un abastecimiento de alimentos y de productos procedentes de España, ¿no? Les ofendió especialmente el ver que supuestamente Franco era neutral, pero sin embargo estaba suministrando a los alemanes. Gernika batailoiak hartu behar du alemanen fortifikazio azkar bat, Y33 izena duen fortifikazio hori. Da, han ukurrina sartu zen euskaldunana, eh? Geu izan ginen Verdun herrira sartu ziren lehenak. Guk zintzilikatu genuen bandera Verduneko udaletxean. Ni Landestarren eta Arkaxondarren erregimentu batean nengoen. 7. konpainian Arkaxondarrekin. Peroradetik gentozen 30 laguneko talde bat ginen, 20 urtekoak edo gutxiagokoak. Guztiok ginen solidarioak, herrialdea askatuta zegoen, pozik geunden, gu denok boluntarioak ginelako. 17 urteko mutikoa izanik, une batzuetan beldurra izaten da, hara. Un montón de tanques. Por allí les veías por entre. También era bastante pinar. Y joder, y empiezan a tirarnos allí a la posición. Se habían confundido porque no creían ellos que habría nadie que había avanzado tanto. Menos mal que ya salió un enlace y entonces se paró ya, se paró aquello. Gutxi gorabehera, batera iritsi ziren guztiak. Oso zabala zen zati hori, eta puntan amaitzen zen. C'est la pointe, quoi. Donc, il y a plus, Alemaniarrak inguratu egin zituzten, eta denek batera eman zuten amore. Cansados pero fuertes, heridos pero en pie. El búnker nazi, sin embargo, ha caído. Veo a mi compañero Iguiñiz que sube a lo alto. Sí, siento algo extraño e intenso. Siento que nuestra ikurriña nos habla, nos dice que quizás lo hayamos conseguido. Que quizás esté cerca la libertad. Gora Euskadi askatua! Gora! Garaipenaren atzetik beste batzuk etorriko ziren, Mussoliniren heriotza, Hitlerren suizidioa eta gerraren bukaera. Pointe de Graveko batailaren balantzea tragikoa izan zen arren, 1200 aliatu eta 800 alemaniar hil zirelako, Bordelen demokraziaren garaipena gogoberoz ospatu zen. Muy impresionante, oye. Después de hacer toda la operación de Puente de Gras, la gente salga por todas partes a la calle a aplaudirte esto y el otro, eso impresiona mucho a cualquiera. Jende asko gogoratzen dut, poz handia. Denak aurrean jarri gintuzten. Haurrok pribilegiatu egin gintuzten. Ibilgailu erdi blindatu haiek guztiak pasatzen ikusi genituen. Uztailaren 14ko desfilean bezala, loreak botatzen genizkien. Frantziako banderak toki guztietan zeuden, baita Ingalaterrako eta Estatu Batuetakoak ere. Euskal bandera ere bai noski, bandera handi handia. Lo vivieron con mucha euforia y pensaban que eso era simplemente el preludio de entrar por Irún y volver a Euskal Herria como libertadores. Gudarien aintzinetik pasa eta ondorengo momentu batean, De Gaulle jeneralak erran omen zuen Frantziak ez zuela sekula ahantziko Euskaldunen esfortzua eta sakrifizioa. Azken hatsa eman arte aitak zioen, Frantziak ez gaitu inoiz ahaztuko, eta Frantziak ahaztu egin gintuen. Aitarentzat hura izugarria izan zen, izugarria. Ziur nago bere burua hiltzen utzi zuela erabat desengainatuta zegoelako. Euskaldunak ez girela frantsesen etsaiak, baizik eta parte hartu dugula bere askatasunean. Orduan nik ez dut erranen traizio bat dela, baizik eta itzaiatea, maltzurkeria. Delante de las radios dijo que esa historia era una historia franco-francesa y los extranjeros que habían luchado. Punto de interrogación. Zaila da traizioaz hitz egitea. Izan ere, traizio bat egoteko behar beharrezkoa da aurretik itun bat egotea. Baina ez zen inolako itunik egin, eta Agirre lehendakariak zera adierazi zuen bere memorietan. Bizilagunen etxea sutan dagoenean, gure eginbeharra haiei laguntzea da, trukean ezer eskatu gabe. Ezusteko bat izan zen beste itxaropen bat zelako. Munduko bigarren gerra horretan parte hartu eta geroztik, ze ordaina jaso egin dugun aliatuen aldetik, historian zehar. Erran daiteke Euskaldunak izan direla geopolitikaren biktimak. Agian, interes ekonomikoak ere izango ziren tarteko, Estatu Batuak eta Espainiar Estatua, Alemania bertan ere zegoelarik. Bigarren mundu gerlaren bukaerak eramanen du gerla hotzaren hasiera eta momentu batean etsaiak naziak ziren, baina gero etsaiak komunistak bihurtuko dira. Aliatuek daukien idea da, totalitario guztiak kentzea, da Franco ere bai. De Gaulle simplemente pensó que las cosas estaban mejor tal como estaban. A fin de cuentas, Franco era un dictador muy, muy controlable. Huts egiten duen gauzarik garrantzitsuena da, euskaldunok gutxi garela. Eta pisu gutxi daukagula. Gu behintzat lagundu gintzan, Frantzian. Hablar, decir, prometer, es muy fácil. Es más difícil cumplir lo que has dicho. Los hechos son más importantes que las palabras. Hala ere, faxismoaren kontrako borrokak aurrera jarraitu behar zuen, Franco geratzen zen. Agirrek eliteko euskal gorputz militar bat sortzea negoziatu zuen Estatu Batuarrekin. Primitiboa bat jeltzalearen begiradapean, Ranger amerikarrek 100 gizoni trebakuntza gogorra emango zieten, Rothschilden gazteluan Parisko kanpoaldean. Rothschilden gaztelu horretara bidaliko dituzte aukeratutako mutil batzuk sortzeko Gudaroste edo ertzaintza sortu nahi dan horren elite izango direnak trebatzeko. Todos que estuvimos en Puente de Grave no fueron a París todos. ¿Qué va? Ni pensar. Allá eligieron. Eligieron, sí, eligieron. Allá eligieron. Eligieron. Algunos dejaron y otros se cogimos. Exacto. Jasoko dute puntako formakuntza militar bat. Es una operación que hay que mantenerla absolutamente clandestina y secreta, pues para no causar ningún tipo de tensión diplomática internacional, y ahí los van formando en técnicas de combate modernas por parte de los instructores más brillantes que tenía tanto el ejército inglés como el ejército norteamericano. Primitiboa bat Muskizekoa zen, Gerra Zibilan parte hartu zuen, Aranagoiri batailoiaren baitan, eta PNV-ko militantea zen bera. Beraz, bazuen Eusko Jaurlaritzaren eta PNV-ren konfiantza osoa. Ibas a un campo de tiro que había allí, en el mismo recinto del Palacio de Rothschild. Da arma nola preparatu, nola dena, zeio guztian etxezkon. Tiruak eta pistolak eta dena. Saltaka asko bai, saltaka brujura batekin. 18 kilometro, egunero, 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 18 kilometro gazte, fuerte eta gazte ginen da, etxen. Ta ordu neuan, amerikanokin da, ibili janin, geukan, interprete basko. Zaustara, Gotzon Arruti, txiki bat, ez dan handixe baina, hau handixa, buru handixe, argila. Oso impresio handia egin zigun nire anaia eta bi hori, ze erakutsi zigun nola akatu behar zan ondo pertsona bat, Labanan bitartez. ¿No te acuerdas tú que formaron un ring los profesores americanos? Que nos desafiamos un día a ver quién se pegaba a quién. Ah, sí. Los amigos allí alrededor del ring decían, venga Paco, decían, venga Machote. Después de las gracias, aquellas se me acabaron las fuerzas y no te podía tirar fuera de las cuerdas, porque mi ilusión era esa, darte una hostia y tirarte fuera de las cuerdas. Algunos de ellos también por las noches intentaban hacer escapadas, ya que los instructores norteamericanos se habían puesto muy en forma, solían pasar por las hectáreas de bosque corriendo, luego saltaba la tapia. Eta egin duen gau batez, 5 urten, 5. Urte ginen, urte ginen da, are enteratu zan, primitiboagaz, fila India. Zeinek urten du kalea, gabaz, permiso egizeko zuen ino bata. Todos callar, isilik ino zuen esan da. Ez da izan behar kobardia, hemen urtenen behar da. Batek urte zuan, gero biharren urte nuan da, 4 5 urte joan ginenak urte genuen da. Haraxe bakarrik, ze gero esasun gehiago ez zuteko. Pero fueron para ellos unos momentos muy gratificantes. Fue duro, pero joder, te gustaba. Te gustaba. De ser una persona corriente a ser un individuo que ya se le podía utilizar para algo. Hala ere, Parisko prestaketak bat-batean eten ziren. Roosevelten heriotzak, Trumanen izendapenak eta Gerra Hotzaren usainak operazioa ezerezean utzi zuten. Faxismoarekiko beldurraren ordez, komunismoarekiko beldurra piztu zen, eta Trumanek Espainian esku ez sartzea erabaki zuen. Gernika batailoia desmobilizatu egin zuten. Como hablábamos con los Ordoki, decíamos, joder, que llevamos un montón de años aquí. Estabas como si te habrían cortado, no sé, los brazos o algo, ya estabas mal inutilizado, porque el que dejarte sin misión. Askotan euskal herritarrei nolabait esateko berekoiak zirela leporatzen zitzaien. Baina kasu honetan ezin esan identitarioak zirenik. Ez zioten beren kolkoari bakarrik begiratzen, eta Gernika batailoia da horren erakusgarri. Urrutira joan zen, euskal lurretatik kanpo askatasunaren eta demokraziaren alde borrokatzera, justiziaren alde eta erregimen diktatorialen kontra. Nuestro ansia era liberar nuestro país que estaba ahí mismo. Lagundu, guk egin izan bezala, frantsesa jan. Estando como estamos preparados, con buen armamento, y a nada que nos ayudaría cualquier nación. Errespetu handiko pertsona dira. Eta hori onartu egin behar da. Haiek salbatu gintuzten, bestela alemaniarren oinpean jarraituko genukeen eta hori ez da ahaztu behar. Amas a tu país, como es lógico. Entonces, tienes una sed para que le veas a la gente, en vez de estar la gente encogida y de miedo, pues esté sonriente y viva agradablemente, ¿no? Con esperanza y con dignidad, sobre todo, que es lo que les sobraba a aquellos hombres. Pentsatzen zuten hemen Agirre xutik deno ez dugu esperantzarik galduko. Euskal Herriak une historiko bat izan badu, beharbada une hori izan zela, Bigarren Mundu Gerlaren momentua, eta historia erabat ezberdina izan zitekeen Bigarren Mundu Gerlak, beste ondorio batzu izan bazituen Espainiar estatuan. El de aquí culpable, pero el de allí responsable. Entonces contra aquel responsable tenía que ir. Esos hombres merecen todo nuestro amor y que nunca se olvide lo que hicieron. Así fue, así vivimos, luchamos y morimos. El batallón Guernica fue nuestro destino, nuestra lucha por ti, por nosotros, por la libertad. Fue una etapa de la historia en la que no importaba cuántos éramos, sino la fuerza de nuestras convicciones, la fuerza de nuestro corazón. Así lo viví y así lo recuerdo. La lucha por la libertad, nuestra libertad. Así te lo cuento para que no lo olvidéis, para que no mueran del todo. Lo recuerdo para ti porque quizás algún día ya no te lo podré contar. No lo olvidéis, el enemigo de la memoria no es el tiempo, sino el silencio.